Bueno, heldu da izendapena, zeintzuk dira espektatibak? Bueno, heldu da izendapena, baina zuk ondo adierazi bezala, oraindik hilabete batzuk falta zaizkigu, baina justu Espainiako Etxebizitza Ministeritzak argitara dezan deklarazioa bera, eta orduan sartuko dira indarrean nolabait legeak albidetuko dizkigun neurriak. Nik esango nuke eta Renteriaren kasura zehazki etorrita nagusiki, ba, abantaila bat edo tresna bat karriko digula nolabait deklarazioaren aplikazioak, eta hori da injustu indarrean dauden alokairuek edo nolabait alokairuaren merkatuan dauden etxebizitzek ezingo dutela orain arte egin duten bezala nolabait prezioa neurri gabe igo. Eta nik uste dut hori oso berri ona dela, segurtasuna ematen dielako alokairuan bizi direnei, ba nolabait alokairu horiek ezingo direla, ba alokairuak iraungo dien bitartean ezingo diela neurri gabe hasi, ez? Eta beraz, bueno, ba KPI-aren antzekoak izango diren igoerak izango dituztela kontratuek, eta nik uste dut hori berri ona dela. Bain zuzen, hasteko ere jakin edu pixkat Errenteriak bizi duen egoera zein den, zer dela eta izendatu da, zeintzuk dira hori neurtzeko erabili diren faktoreak? Bai, legeak bi adierazle markatzen ditu, eta bi horietako bat betetzea nahikoa da, nola baite deklarazio eskaera hori egin alizateko, eta Errenteriaren kasuan biak betetzen ditugu, ez? Eta batek zer ikusia dauka azken bost urteetan alokairuak izan duen igoerarekin, eta kasu honetan nolabait KPI metatua baino gehiago igo den kasuetan hori konsideratzen da irizpideetako bat nolabait deklarazioa eskatu alizateko, eta bestea da familiek nolabait etxebizitzaren gatik ordaintzen duten hori 130 baino gehiago izatea, ez? Eta gure kasuan ere, ba 100 hori gainditzen da. Kasu horretan bai hipoteken eta bai alokairuaren prezioak hartzen dira kontutan, eta 130 gainditzen dugu, baino kontziente gara alokairuan bizi direnen kasuetan batzuetan 140 edo 150 ere iritsi daitekela familiek egiten duten alegina, ez? Eta hori izugarri handia da. Ez dakit neurtua duzue bataz beste familia bakoitzak zenbat diru bideratzen duen alokairura? Bueno, alokairuak zenbatean dauden gutxi gora bera badakigu, egia da diagnostikoa egin genueneko datuak ez dira gaurkoak, realitatea urtero aldatzen doalako, 23ko datua jasotzen zuen diagnostikoak eta 700tik gorako alokairua zenbataz bestekoa, baina egia da gaur edon hori galdetuta, eta bueno, bai alokairuan bizi direnei edo nolabait etxe gintzaren esparruan lan egiten duten profesionalei galdetuta esango dizute 850 eurotik berako alokairurik ez dagoela. Ba, horre lehena izatearen atzean dagoena da ere, udalak eskaera tramitek egiten lehena izan dela, ezakit nolako izan da prozesu hau, zer nolako dokumentazioa eta zer nolako egin beharrak izan dituzue? Egia esan, bidea, bueno, lehendabizikoa izateak ere hori dauka, urratzen joan gara, Eusko Jaurlaritzarekin etengabeko elkarrizketa bat mantendu dugu, eta kasu batzuetan ere, bueno, ba, ebazten joan behar izan dugu zehazki zeintzan egin beharreko bidea, ez da? Uste dut, bueno, ba, balio izan duela gure lehen ibilbide honek, ba, bai udalek, bueno, ba, Eusko Jaurlaritzaren aldetik jasotzen dituzten erantzunak zehatzagoak izateko, eta Eusko Jaurlaritzak berak ere garbiago eduki zezan bidea zeintzan edo zein kasutan eskaera egin ahal izateko guk diagnostiko zehatz bat egin dugu, eta bestetik 3 urterako plana zehaztu dugu. Ulertzen dugulako baita, nolabait izendapenak berarekin dakarrenak ez duela etxebizitzaren esparruan daukagun nolabait larrialdi egoera irauliko, ez? Eta bueno, ba alokairu prezioak mugatzeaz gainera bestelako neurri batzuk ere ezinbestekoak izango direla etxebizitzaren esparruan bestelako errealitate batera transitatu nahi badugu. Eta horregatik esaten dugu, ba 3 urteko plangintza horretan bestelako neurri batzuk ere aurre ikusi ditugula, eta horiek guztiak alden neurrian aktibatzea ezinbestekoa izango dela, ba aurrera egin ahal izateko. Segituan aipatuko dugu 3 urteko plan hori, baina lehenik eta behin jakineko nuke ere zer nolako neurriak aplikatuko dira izendapena guztiz borobiltzen denean. Izendapenak berarekin dakarrena da, lehen esan bezala, dagoeneko indarrean dauden alokairuen kasuan
Espainiako ministerioak berak markatutako igoeraren arabera igo ahal izatea, hau da mugatua izango da igoera hori, eta bestetik badago ere nolabait Espainiako ministeritzak markatuko duen erreferentziazko indize bat, etxe bizitzaren ezaugarrien arabera nolabait prezio horkila bat definituko duena, eta prezio horkila horren arabera finkatu beharko dira, bai 5 urte lehenago alokairuan egon ez diren etxe bizitzen prezioak markatzeko garaian, eta baita jabea hundien kasunetan, gure herrian behintzat 5 etxe bizitzatik gora dauzkaten jabeen kasuan, kasu horietan ere horkila horren arabera jarri beharko da prezioa. Esango nuke hiru horiek direla neurri nagusiak, eta gero kasu batzuetan kontratuak 5 urte baino gehiago luzatzeko aukera ere 3 urtez gutxienez, baina bueno, hori beti ere arrazoitutako argudioekin nolabait izan beharko da. Aipatzen zenituen ministerioak ezarri beharreko prezioiek noiz ezagutuko dira, edo horren inguruan zerbait aurreratu dute? Bueno, guk ezer gutxi dakigu horretaz, nolabait sailburuak berak atzo esandako ezarago, ez? Egia da, dirudienez oraindik Gipuzkoako Foru Aldundiak, gure kasuan oraindik ez dizkio datuak Espainiako Etxebizitza Ministerioari pasatu, eta hori ezinbesteko urratsa da, ministerioak ezar dezan zein izango dan indize hori. Atzo ere galdetu zioten sailburuari, pixka bat horren inguruko bere itxaropena zein da, da berak adierazi zuena izan zen, konfiantza duela gelditzen diren hilabeteetan, ez? Deklarazioa boen argitaratzeko geratzen diren hilabete hauetan, indize hori sortuko dela. Eta beraz, horren zai egongo gara, edozein kasutan, indize hori gertatuko balitz, nolabait deklarazioa boen argitaratu eta indize hori oraindik sortu gabe egotea gertatuko balitz, gainerako kasu guztietan legeak aurreikusten dituen mekanismoak indarrean sartuko lirateke. Beraz, hankamotz, baina nolabait aplikazioa abiatu ahal izango genuke. Horre, Denis Itxasok esana da ere, udalerriak etxe bizitzaren merkatuan krisi bati aurre egin behar diola aitortzea dela izendapen hau, honek esan nahi du ere, lana egin beharko dela, horri aurre egin ahal izateko, 3 urteko plan horiek aipatzen zenuen, hor bertan zer nolako neurriak daude plan horretan. Bai, nik uste dut Nagusik Errenterian bi arazo dauzkagula, alde batetik eskaera eta eskaintzaren arteko desoreka bat dagoela, injustu, asko aldatu dalako etxe bizitza erabiltzeko modua, gero eta pertsona gutxiago bizi dira dauzkagun etxe bizitzetan, atzo datua ematezan, ez da, gure herrian 10 etxe bizitzetatik 3 pertsona bakarra bizi da, eta beste 3 bi baino ez dira bizi. Beraz horrek esan nahi du, 4 etxe bizitzetan baino ez direla bizi 3 pertsona baino gehiago, ez? Horrek ekarri du, nolabait parke berdinarekin, nolabait parkea eta biztanleria berdin edo antzeko azita ere, nolabait erabilera ezain intentsibo horrek dakarrena da etxe bizitza gehiago behar izatea, ez? Eta gero gure kasuan, pixka bat aipatu izan dugu ere egun hauetan, gu azkenean Donostialdeko logika metropolitanoan sartuta gaudela, eta Donostiaren eragin gentrifikatzaile horrek, ez? Badaukala inpaktu bat nolabait Donostia inguruko udalerrietan, eta guk hori pairatzen dugu, eta gu gara nolabait Donostiatik ateratzen diren gazteak hartzen dituen herri nagusia, nolabait gazte gehien hartzen dituen herria, ez? Horrek dakarrena da hori, etxe bizitza premia nabarmena, eta horregatik etxe bizitza gehiago eraikitzea beharrezkoa izango da, gure alegina izango da noski etxe bizitza eraikitzeko bide horretan alik eta etxe bizitza sozial edo publiko gehien eraikitzea, baina bestetik ere garrantzitsua da turismoaren erabilerari mugak jartzea, garrantzitsua da baita dagoeneko daukagun etxe bizitza parkea baldintza honetan mantentzea eta birgaitzea, utxik dauden etxe bizitzak gutxi dira, baina horiek ere nolabait erabilgarri egon daitezen albidetzea, eta beraz, asko dira 3 urteko plan horretan, norabide horretan markatzen diren nolabait neurri eta estrategiak, eta horiek guztia garatzea garrantzitsua izango da. Horre, eraikitzari dagokionez, aurreikusita dago zenbat etxe berri izango diren, edo baitare eztabaida egoten da askotan, eraikuntza berrietatikan zenbateko ehunekoa izan behar duen publikora, sozialera bideratutakoak, horren baitan zein da udalaren irizpidea?
Bai, pixka bat guk aurre ikusita daukaguna da orain lantzen ari garen APO berrian hiri antolamendurako plangintza berrian aurre ikusita daukaguna da datozen 15 20 urteetan ba 1200 bat etxe bizitza eraikitzea eta egia da garapen bakoitzean bueno, ba nolabait negoziaketaren baitan lortzen dan etxe bizitza babestu kopurua eta etxe bizitza publiko kopurua ba aldatzen joaten dala, ez? Baina edozein kasutan promozio guztietan saiatu behar garena da, alik eta etxe bizitza publiko gehien egon dadin, alik eta etxe bizitza babestu gehien egon dadin, eta bueno, hor badauzkagu dagoeneko, ba, oraintxe, eraikitzeko prozesuan dauden bigarapenetan, bai Esnabiden eta bai Altzaten dagoeneko lurrak esleituta Eusko Jaurlaritzari, ba, berak etxe bizitza soziala eraiki dezan, eta nolabait etorkizunera begira aurreikusita dauzkagun 1200 etxe bizitza horietan ere badago garapen handi bat, Gamongoa izenekoa, eta hor gure helburua litzateke, bueno, ba, bereziki garrantzitsua izatea, batetik babestua eta bestetik publikoa izango da etxe bizitza kopurua. Hor, aipatzen genuen prezioen eguneratze indizea, aldundiek egin beharreko ikerketa hori, nolakoa da metrika hau? Zer neurtzen da bertan? Ez dut ezagutzen egia esan, badakidana da etxe bizitzaren beraren ezaugarri desberdinak neurtzen dituela eta horren arabera markatzen duela horkila bat, ez? Izan daiteke kokapena bera, etxe bizitzaren metro karratuak, bueno, hainbat ezaugarri nolabait erraz baloratzekoak edo jasotzen ditu indikadore horrek eta horren arabera horkila bat planteatzen du gutxieneko eta gehieneko batekin, baina egia da tripak ez ditu dela ezagutzen. Jabego handiei dagokionez, aipatu duzu, bostetxeko jabetzarekin definitzen dela jabego handi bat, jakin nahi genuke, ea errenterian zein den egoera, ea identifikatu duzuen, zenbat jabego handi dauden, edo bade, ote dauen guneren bat, ba, jabego handiek helduta dutena. Bai, egia da etxe bizitza jabea handien parametro hori izan daiteke bost etxe bizitzetakoa edo 10ekoa. Guk eskatu dugu bostekoa izatea eta egia da gure herrian ez dela errealitate zabaldua. Oso jabe handi gutxi dauzkagu eta gutxi esaten dudanean, ba ez dakit 10 batera ere iristen ote diran, beraz ez da Donostiaren kasuan bezala adibidez, bueno, errealitate garrantzitsua. Ados. Horre, etxe utxei buruz ere jakin nahi dugu, zein da honen egoera, zenbat etxe bizitza daude? Gure udalerrian 105 da utxik dagoen etxe bizitza kopurua, 105 gutxi gora bera izan daitezke, 500-600 etxe bizitzaren bueltan, eta egia da, bueno, ba, kasu batzuetan etxe bizitza horiek utxik egoteko arrazoiak desberdinak izan daitezkela, ez? Bueno, eta batzuetan justifikatuta dago etxe bizitza hori utxa egotea. Hor guk hainbat neurri hartu izan ditugu nolabait etxe bizitza utxo horiek merkaturatu daitezen, eta hor batzuk badira neurri zigortzaileak, adibidez, IBI-aren errekargoa, ez? Bueno, bada neurri zigortzaile bat, gure kasuan 100-150 IBI-a aplikatzen diegu utxik dauden etxe bizitza horiei, baina beste kasu batzuetan ere neurri nolait sustatzaileak edo jarri izan ditugu martxan, eta adibidez gure udalerrian badago diru laguntza bat martxan, batzuk baldin badukazu etxe bizitza bat alokairuan jarriko zenukeena, baina alokairuan jarri alizateko obrak egin beharko bazen ditu adibidez, guk laguntzen dizugu obra horiek finantziatzen baldin eta etxe bizitza hori, ba, bizigune bezalako edo ASAP bezalako programa publikoetan txertatzen baldin baduzu. Orduan, bueno, hor bide bat eginda dago eta hainbat neurri martxan ditugu dagoeneko, ba, nolabait sustatzeko etxe bizitza huts horiek merkaturatu daitezen, baino egia da gure 3 urteko plangintza horretan adibidez, ba, Euskal Etxe Bizitza Legeak aurreikusten duen kanonaren ba, ideia ere, bueno, ba, aztergai gisa jarrita daukagula eta momentu batean, bueno, ba, gogoeta ere egin beharko dugula, ea errekargoa zarago, kanuna bezalako tresna bat, ba, erabili beharrote dugun edo ez, ikusita, ba, benetan bizi dugun etxe bizitzaren errealitatea oso gordina dela. Nolakoa da, kanunaren hori? Bueno, errekargoaz, nolabait, errekargoaz arago doan neurri zigortzaile bat litzateke,
ekonomikoki exigenteagoa dena, ez? Gertatzen dana da baita sistema bat eraiki behar dena nolabait zehatza eta zorrotza izango dena etxe bizitza hutsoien identifikazioan, ez? Eta bueno, hor guk egin dugun hurbilketa, bueno, ba arazo teknikoak ere badauzkagu, adibidez, errenterian urkontagailuak oso gutxi direlako individualak, gure errenteriako etxe bloketan urkontagailuak kolektiboak dira. Eta guztien artean ordaintzen da ura, jakin gabe, ez, zenbaterainoko urre erabilera dagoen etxe bizitza bakoitzan. Orduan, bueno, kasu honetan argindarraren erabilera baliatu beharko genuke, hor enpresa nolabait komerzializatzaileen datuen bila jo beharko genuke, bueno, hor sortzen dira nolabait zailtasun teknikoak, ba, etxe bizitza benetan utxoien identifikazioa zorrotz egiteko garaian, ez? Baina, bueno, hori ere, ba, bada bide bat, gainera etxe bizitza euskal legeak albidetzen duena, eta nik uste dut esaten dugunean etxe bizitzaren errealitate gordinari aurre egiteko ba eskura dauzkagun tresna guztiak baliatu behar ditugula, ba horrek eskatzen duela behintzat aukera guztiak aztertzea. Interesgarria da hori ere bai. Hor, bai IBIA eta baitare laguntza hoien bitartez zer nolako balantzea egiten duzue? Bueno, beti lortzen da bai nolabait IBIA bezalako zigor txikien bidez zein neurri ba diru laguntza bezalako neurri sustatzaileen bidez beti lortzen da apurka bada ere ba etxe bizitzak merkatura alokairuaren merkatura sartzea eta 10 direnean pozgarria da ze 10 etxe bizitza gehiago dauzkagu alokagai eta 15 direnean edo 20 direnean ere ba berri pozgarria da egia da oso hori polikidoan prozesu bat dela, ez ditu nolabait impactu masiboak, baina bueno, uste dugu daukagun guztia baliatzeko logika horretan, ba hortik datorrena ere garrantzitsua dela. Ba, adi egongo gera zer gertatzen den, neurri berri hauekin, eta ondorengo proposamenei, Aizpeotagi, Errenteriako alkate eskarrik asko gizonetan gurean egote batik. Eskarrik asko, plazer bat.